Feminismoak garaipenak lortu dituela ukaezina da. Horregatik daude hain suminduta gizarteko sektore jakin batzuk. Sistema patriarkala dela argi dute Amaiak eta Ekinek, baina sumindu berriek diote antisistemak beraiek direla. Ironia polita. Ba al dago feminismoaren garaipenaren erakusle argiagorik? Kaixo, ongi etorri Aterpea saiora. Gaur matxismoaz hitz egingo dugu eta baita indarkeria matxistaren negazionismoaz, eta horretarako bi gonbidatu ekarri ditugu. Amaia Zufia, IPES Fundazioko kidea, eta Ekine Petriati, Bilgune Feministako kidea, biak mugimendu feministako kideak. Ongi etorriak. Eskerrik asko. Hasieran entzun dugun sarrera horretan, aipatzen zen nola, badiren mugimendu berriak matxismoaren baitan eta feminismoaren kontrako mugimenduaren baitan. Mugimendu berri hauek iraganean zirudienez ez zirela berriz jaioko edo berriz berpiztuko zen, ez dakigu zenbateraino duten berritik. Horregatik galdetu nahi dizuet nola ikusten duzuen pasa garela adostasun betetik, batez ere indarkeria matxistari dagokienez, egungo zalantzan jartze horretara. Bai, hor nik uste bi kontu daudela aztertzeko. Alde batetik mugimendu feministaren borrokari esker, urteetan aurrera eraman dituen borrokoa horiei esker indarkeria matxista horri aurre egiteko, eta emakumeen zapalkuntza horretan, sakontze horretan edo ezaugarritze horretan eman dituen pauso horiei esker lehen ulertzen zena, ez dakit, lo más simple dela, igual, gizonak emaztea jotzea, ez? Zegoela ondo gaur, lehen ulertzen zena normala zela, gaur ulertzen da ez dagoela ondo, ez? Lo que pasa que urte hauei esker, ez? Nola egituratu den borroka hau, poliki mugimendu feminista joan da, edo borroka feminista joan da ezaugarritzen geroz eta gehiago eta konplexutasunetara iristen, ez? Eta hor ulertzen da, ja indarkeria matxista ez dela soilik hori eta ezaugarritzen dela edo hartzen dituela bestelako forma batzuk ere, eta orduan hor igual jendartearen parte batek ez zailtasunak ditu ikusteko, ez mugimendu feministak edo borroka feministak gaur egun mahai gainean jartzen dituen konplexutasun horiek. Eta gero, beste alde batetik igual egongo litzateke urte luze horietan zehar ukatu dutenak, ez, edo zestatu dutenak patriarkatua existitzen dela, ez, eta indarkeria matxista existitzen dela, eta botere egitura batean bizi garela, eta ondorioz, harreman arteko zapalkuntza batean ez dutenak onartzen indarkeria matxista hori existitzen dela, eta gaur egun oraindik ere horretan, negazionismo horretan, edo ez dakit nola esan, jarraitzen dutenak, diskurtso bat eratzen, sareetan ikusten duguna, ez, igual, deusestatzea edo alderdi politikoetatik, ekiz alderdi politikoetatik, ez, eskuin muturrekoak direnak batez ere, indarkeria matxistari uko egitea eta gehiago hitz egitea adibide konkretuetara joateagatik, indarkeria intrafamiliarrez edo domestikoz, ez, como indarkeria domestikoa edo dena delakoa. Bai, eta nik uste dute azkenean ulertu behar da, zer da indarkeria eta zertarako dago, ez? Eta boterean dagoen edozein taldek, indarkeriaren monopolioa dauka. Edo indarkeria zehatz jakin baten monopolioa. Kasu honetan, gizonek harreman patriarkalak eta bere privilegio posizioa iraunarazteko daukaten tresna nagusia da indarkeria matxista. Orduan, harreman horiek, pixkat mugiarazten direnean edo jartzen direnean jakean,
badago erreakzio bat, eta logikoa da, eske beti gertatu izan da, aldaketa guztietan. Eta gero beste gauza bat esaten dena, baina eske orain dena indarkeria. Dena indarkeria da, dena berdina da, ez, baina dena lotuta dago. Eta lotuta dago diskriminazio strukturala, indarkeria sexuala, jarrera matxistak, eta bar eta beste, ez? Eta orduan, horre guztiak funtzionatzeko zer behar da? Impunitatea, isiltasuna, ez? Osea, isilik egot, konplizidadea, gizonen arteko paktuak, hori urratzen hasten garenean, salatzen dugunean, kalean, epaitegietan, sare sozialetan, edo nalako da, zer gertatu da, feminismoak esan die emakumei guk sinisten zaituztegu, eta matxismoak zer esan du, guk zuen lekuan jarriko zaituztegu berriro. Eta orduan hor ezarri da errelatoa dela urrunegi joan zarete. Osea, urrunegi joan zarete, pasatu zarete. Bai. Eta errelato hori ez da sostengatzen datuetan, baina gaur egun errelatoa da gehien, osea, disputatzen dena, ez? Eta hor eman behar dugu bataia. Bai, urrunegi joan zarete, eta askotan ere, ez, esaten da urrunegi joan zarete, gainera boteretik, edo eman diozue buelta horri, boteretik eman diozue edo joan zarete urrunegi, eta orduan gu orain gara antisistemak garenak, ez? Hori da entzuten ari garen diskurtsoa. Hori da, aurrekoan entzun nuen ezakit, hemen ez da erabiltzen, baina badago rollo gehiago estatu batuetan eta kontzeptua dela woke, izendatzeko ezkertiar progreak, feministak, LGTB komunitatea. Bueno, Voxek ja da erabiltzen du. Erabiltzen du, ekologistak, tal, ez? Pues hori, los progres, tal. Eta orduan nolabait, como feminismoaren edo ezkerraren korrekzio politiko hori ridikulizatzeko, eta nolabait orain apurtzailea dena edo antisistema omen da, homofobo, matxista, psikin bat izatea, edo fascista bat izatea. Eta, klaro, nik uste dut hor, pixkat ere igual, aldatu behar dela logika, porque askotan esaten dugu, fasismoa gelditu behar dugu. Baina konturatu behar gara ez, beraiek gu gelditzera etorri garela, etorri direla. Eta nolabait, aurrera urratsak eman ditugunean eta berriro, botere harremanak jakean jartzen ditugunean, badago, kasu honetan, maskulinitatearen berrarmatze oso bat, eta gainera dago, aliantza matxista internacional fascista bat, ikuste Milei, Trump, Abascal, Meloni, berdin zait, sostengatzen diskurso bat oso arriskutsua dena, porque gizonei esaten die, zuen bizitza izango da miseria bat, berdin. Ezingo duzue etxe bizitza duin bat eduki. Baina, lasai komunitate supremazista baten parte izango zaretela eta behintzat ondoan daukazuen emakumea edo marika edo migrantea zapaldu ahalko duzuela como Dios manda, ez? Eta zuen ezin egon guztiari emango diogu gorrotorako irtenbide oso bat. Eta hori da gertatzen ari dena, ez, nire ustez. Nolabait aliantza interklasista, supremazista hori, momentuz, geroz eta gizon gehiago erosi dutena. Bai, eta gainera aliantza horrek nolabait lortu du horrelako pertsonajeak ez boterean egotea, aipatu dituzu Milei, Trump, Meloni, pilo bat ditugu ez, adibide pilo bat, eta aldi berean horiek elikatzen dute diskurtsoa, orduan, gurpiltzoro bat da, eta gurpiltzoro horretan gertatzen dena da, momenturen batetan, edo nik pentsatzen dut ez, ze momentutan apurtuko da hori, zen beraiek badaude boterean berriz, orduan ze momentutan utziko diote antisistema etiketa hori jartzeari ez, haien buruari. Bai, guztiz. Hor ere badago bestelako elementu bat ez, feminismoa bilakatu dela homogeneo edo
bere garaian lortu genuela, ez? Bai. Azkeneko hamarkada honetan Batasuna. hori da. Eta pues badauka pues su arma de doble filo, ez? Alde batetik ondo iritsi garelako jendarte zabal baten gana, ez? Eta gure diskurtsoa edo zabaltzeko aukera askoz gehiago daukagu gaur egun, baina aldi berean gertatu dena da, pues, esan duzuna, ez? Como horren aurkako, osea, orain izanik norma, ez? Edo zera hori diskurtso guzti hauek guregana jotzea edo eta, osea, incluso ez feminismoaren aurka como tal, sino ja gorpuzten ditugula ere bai bestelako eraso batzuk edo dena delakoa, ez? Militante transfeministak, osea, militante feministak, eta horrekin kontu handia izan behar da ere, bai. Bai, eta egia da nire ustez, feminismoa beti, baina 19. mendetik estigmatizatu da. Eta gainera oso antzeko estereotipoekin. Garela esageratuak, manipulatzaile batzuk, haueroak, histerikak, nahi ditugula gizonak, zapaldu nahi dugula ez dagokiguna, gorrotu ditugula. Igual arraroa izan da, azken urteetan egon dela momentu bat, feminismoa ez da izan, ez da gindola esan, hegemonikoa, porque eske botere egiturak ez dira horren beste aldatu, datuetara baldin bagoaz, baina egia da egon dela konsensu zabalago bat. Bentsat teorikoki edo... Bai, eta, igual beti betatuak egon diren hainbat espazio instituzional edo mediatiko batzuetan, egon dela beste presentzia batekin, eta etorri da buelta, eta berriro argudi hauek hori, urrun egioan zarete, esageratu duzue, nahi duzuena da, darle la vuelta a la tortilla, eta gizon guztiak menperatuak izan. Eta berez hori da beti esan dena. Ez da inarraroa. Bai, eta horrekin ere bai, kontuz izan behar dugu, porque egia da, hori iritsi garela como jendarte bat, sektore ezberdinetara, ez? Aipatu duzu instituzionalizatu dela gehiago, edo instituzioetatik hartu dutela borroka hildo bezala, edo behintzat, ez? Baina, berez feminismoak planteatzen duena da boterearen berrantolaketa oso bat. Bada erradikala bere hortan. Gero egia da, zer egin duten feminismoarekin... Feminismoaren izenean, ez? Feminismoaren izenean, hori da. Egin dela oso politika espektro zabal bat, eta gauza batzuk ez dira feministak. Claro. Bai, zentzu horretan askotan erosi eginda ez, feminismoa marka moduan, baina egia da, eta orain ikusten baditugu ez, estadistikak batez ere egiten dutenak alderatu ez, gizonen ideologia eta emakumeena hor ikusten dela izan duela inpaktu pilo bat, zen ez da bakarrik sartu dituela erosteko errazak diren mezuak, baizik eta ikusten dela argita garbi ez, emakumeek ezkerraren aldeko apostua benetakoa egiten dutela ez, eta ez bakarrik hemen, baizik eta edonon, eta aldiz gizonen artean badago eskuinerako joera bat, eta segurenik honek zer ikusia dauka aipatu duzuen biktimizazio horrekin ezakit irakurketa horrelakoa egiten duzuen, edo beste kausaren bat ikusten duzuen hor. Bai, hor gertatzen dena da, ez dakit den emakume hongan edo sexu genero disidente hongan ikusten dugula bizitza bizigarriagoak izateko bestelako aukera batzuk planteatzen alditugula, ez? Gaur egungo jendartean suposatzen dituenak privilegio dunen botere galera hori, ez? Lehen Amaiak botatzen zuena,
eta botere posizio horretan dauden hoiek ikusten dutela, hori da, ikusten dute como hori da, bere boterea kolokan, ez? Eta hor da betiko tentsioa eta egia da, ez goaz esatera edo ez behintzat, feminismoa berdintasunean sinisten duela edo ez horretan bakarrik, ez? Beretan nahi dugu botere galera bat ematea edo botere berrantolaketa bat ematea eta gizonek botere privilegio batzuk galtzea eta bestelako, beste modu batera berregituratzea jendartea. Baina hori ez hori bakarrik, eske feminismoak hitz egiten du kapitalaren birbanaketaz, lanaren berrantolaketaz, identitateetaz, gorputzetaz, arlo simbolikoaz, orduan, klaro, nik uste dut gaur egun dela fasismoari aurre egiteko bastioi handienetako bat, eta ez dugu esan, baina, klaro, maskulinitatearen berrarmatze hori oso garbi identifikatzen dugu eskuinetik datorrenean, baina zer gertatzen da, urrunegi joan zarete marko hori erosten denean ere bai igual ezkerretik, edo beste sektore batzuetatik, ez? Feminismoa, bere tokira, ez? Jarri dezagun berriro ere bigarren maila batean, edo hainbat, eske feminismoaren barruan ere eman dira reakzio konservadoreak, ez? Hitz egiten dugunean beste igual ez subiektu disidenteetaz, orduan batzutan ideiak dira oso permeableak eta relatoekin hori argi ibili behar dugu. Hor gertatzen dena da, lehen aipatu duzun horretatik gizonek derrepente hartzen dutela biktima papel hori, ez, edo dena delakoa, horren atzean dago reakzio fascista bat de fokoa aldatu, ez, eta derrepente, igual que jabeak ez diren arazoa, dira sindikatuak derrepente arazoa, edo emakumeen zapalkuntza albidetzen duten gizonek ez dira arazoa, feministak dira arazoa, ez? Como heterosexualitatea ez da arazoa dira sexu genero disidenteak, no? Hor dago como fasismoaren tresna bat fokoa aldatzeko. Eta inkluso, baina batzutan, ezkerretik edo, zentrotik edo, azaldu da ultraeskuinaren igoera, eske igual feminismoa gauza batzuk gehiegi nahaztu ditu. Gehiegi, bazterra gehiegi nahaztu ditu, orduan, esan nahi dut, hainbat ere mutan eskuin muturretik datozen diskursoak zorionez oraindik oso ongi identifikatzen ditugula, baina permeatzen doala. Ikusiko dugu ea kaleak edo kalektako iritziak honen islada diren eta horretarako aterako gara aterpetik eta ikusiko ditugu kale hotxak. Uste dute ez badagoela, ez dago uste bat, berez badago existitzen da. Noski. Bai. Emakumeen kontrako eta ororen kontrako ere, bai, Uste dut ez, berez hori mugimendu feministak egiten duena, bai, baina gero politika aldetik nik uste dut ez direla oso eragoinkorrak, nabarmena da, ikusten da, bai. Bueno, asko ez, gertatzen denarekin begira. Irakaslea naiz eta askotan ateratzen zait gai hori. Eta orduan, ez dakit, badaude, irekiagoa daude, bai, homosexualitatearekin, eta bai, nik uste dut, baietz, badutela orokorrean, ez dakit. Agian nire inguruan da, klaro. Bueno, ez dakit, ez nago ziur. Ez dakit, igual alde batetik bai, baina ikusten da gazten artean ere bai olako gauza gertatzen direla. Kaletik bueltan berriro gara terpean eta ikusi ditugu iritzi pilo bat. Hoien artean kausak anitzak ziren, bakoitzak bereak identifikatzen zituen, baino argi dago denek badutela aman komunean, generoen ezberdintasuna eta hori
beti oinarritzen dela generoen arteko binarismo horretan, ez? Eta hori ere zirudien superatutako zerbait zela, edo behintzat horren bidean geundela, ez? Inoiz ez dugu horrelakorik superatu, baina egia da oso oinarrizkoa geratzen direla, ez? Mutilentzako urdina eta neskentzako arrosa bezalako diskurtsoak, baina hala ere ikusten ari gara horretara nolabait itzultzen ari garela eta genero rol tradizionalak romantizatu egin direla, ez bakarrik aurrekin hezkuntzan eta gai askotan, baizik eta baita ere, familia eredu tradizionalen romantizazio olatu bat etorri zaigula batean eta espero ez genuena segurenik. Eta, ez dakit zenbateraino ikusten duzuen hori badela egungo egoeraren erakusle edo sare sozialetan dagoen zerbait, ez besterik. Nik uste dute etorkizuna iluna denean beti dagoela joera, ez? Iraganera iragana romantizatu, nostalgia hori, eta gainera, gaur egun neoliberalismoak individualizazio eta isolamendu bortitz batera eramaten gaituela. Estatuak ez dituenak eskubide minimo batzuk bermatzen. Hor agertzen da familia berriro babesleku ideal moduan, badakigu ez dela horrela eta askorentzat dela violentzia iturburu handia, baino agertzen da, ez? Eta berriro, pixkate gizonentzako konpentsazio hori de, zure bizitza oso zaila izaten jarraituko du, prekarietatean zaude, baina behintzat zure etxeko jabea izango zara eta zure emakumeak zainduko zaitu. Gizon hornitzailearen figura hori orain supermodan berriz ere. Igual aldatu da, ez? Garai batean oso koakziotik egiten zen, ezagit, frankismoak, ez? Emakumeak ez dituzu inongo eskubiderik, ezin duzu lan egin, ezin duzu kontu korronte bat izan, eta zure papera hau da. Baina orain da gehiago más el esto de la seducción, de es que realmente así vas a ser feliz. Egiten duela eredu hori desiragarri. Como desiragarri, ez, eta hor sartzen da Instagrameko... Tradwife eta... mezu eta esan nahi guzti horiek direla gezurrak. Hori ematen ari da, ez dakit, ikusi beharko da eren oraino ailegatzen den edo geratzen. Porque gero ere, gaur, gezurra da tradwife horiek. Egiten ari dira kriston negozia. Paper bat egiten. Da paper bat. Es un nicho de mercado que están explotando, es que gainera ez da erreala. Les están haciendo de oro. Kontua da horrek ez, izango ote dituen gero eraginak etorkizunean, batez ere gazteengan zen ikusten dute hori eta ez dute desberdintzen fikzioa da realitatea den, eta seguruenik beraiek ere egiten dute desberdintasun hori zaila izateko. Hor badago kriston erronka bernola aurregin horri. Eta horretarako baditugu ere mugimendu transfeministako kideak, ez? Como hori kolokan jartzen, ez? Edo zalantzan jartzen, eredu hori benetan baliagarria zaigun, batez ere emakume hori eta sexu genero disidente hori, no? Eta uste dut, lan polita egiten ari dela hortik ere bestelako bizitza batzuk edo bizitzeko eredu batzuk desiragarri egite aldera, ez? Mugimendu transmari boiotik ere egiten ari delako kriston lanketa, bestelako bizitza batzuk eredu bihurtzeko, ez? Edo bestelako apostu batzuk izateko, bestelako harreman batzuk eraikitzeko, bizitza eraikitzeko bestelako modu batean, eta familia nuklearretik doazen bestelako harreman batzuekin, edo, ez? Eta plazera ere erdigunean jarrita. Ez dela, ez eske arauetik ateratzea da sufrimendurako bizitza bat. Hor kriston ibilbidea dago. Hori izango litzateke erronka, igual gaur egun ditugun tresnak horretara baliatzea, ez horretarako. Igual ikusteko ez dela
bakarrik borroka, baizik eta borroka egin dugu, haiek dira orain mugitu behar direnak, fasistak direnak, eta guk baliatu behar ditugun tresnak, bizitzak, plazerra erdigunean jartzeko eta... Hori da. Horrek ez duela kentzen, sufritzen denik ere bai, edo indarkeria jasaten ez dugunik, edo dena delakoa, baina parte handi bat ere bada hori desiragarri, bizitza horiek desiragarri bihurtzea edo irudikatzea, hori ere bai. Bai, daukagun iruditegia aldatzea. Hori da. Bai, eta komunitate, antolatzen jarraitzea, borroka feminista, transfeminista, transmarikaboio, antikapitalista dena, oie guztiak, eta bitartean argi erakustea oso ongi pasatzen ari garela, eta asko asko garela, azten ari garela, eta erronka moduan, bai, legeak beharko ditugu, estatua denalakoa, baino ez dakit autodefentsa feminista, gure komunitate kritiko, ez dakit solidarioak antolatzen jarraitzea, indarkeria bizi duten subjektuei babesa eta eusteko sareak sortzea, eta horretan egon garela, gaudela eta jarraituko dugula hortan. Erronka horiek badute asko lorpenetik, lortu denetik, orain erronka berriak eraikitzea, eta horrekin geratuko gara. Eskerrik asko, Amaia eta Ekine, eta goaz, berriz aterpean elkartuko gara. Feminismoak garaipenak lortu dituela ukaezina da. Horregatik daude hain suminduta gizarteko sektore jakin batzuk. Sistema patriarkala dela argi dute Amaiak eta Ekinek. Baina sumindu berriek diote antisistemak beraiek direla. Ironia polita. Ba dago feminismoaren garaipenaren erakusle argiagorik? Baina ez dut aukeratzen, zer sentituko dudan. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea.